John Roth Scorpions taldearen gitarrista ohiak Virgin Killer disko mitikoaren 50. urteurrena ospatuko du Biarritzetik pasako den biran. Rockaren historian funtsezkoa izan zen etapa baten berrirakurketa eginez. Kontzertuan disko osoa aholtzaratuko du, bere garaiko energia, indarra eta improvisazio espiritua berriz biziaraziz. Moko antzezlanak, Indalezio Bizkarrondo Bilintx poetaren haurtzaroa berrera ikitzen du. Jolasa, abentura eta izaera bizi eta ausarta ardatz hartuta. Istripu baten ondorioz haren bizitzak izan zuen aldaketa bortitza ere erakusten du, bertsolariaren bilakaera emozionala aholtzaratuz. Iruña Rock jaialdia asteburuan izango da Iruñeko Zitadelan, rock eta musika alternatiboaren proposamenan hitzekin. Zea Maiz Bilboko pop rock taldea eta Tremenda Jauria erritmo urbano eta festa giroagatik ezaguna den taldea izango dira egitarauko parte hartzaileetako batzuk. Azpitik doaz performanceak metalaren bidezko begirada eszenikoa proposatzen du. Satxa Jauregi eskultoreak Tripak taldeko kideekin izandako lankidetzatik abiatuta. Mekanizazio eskultorikoak, tresna, beruna, entitate protesikoak eta gerrari lotutako irudiak erakutsiko ditu Azkuna zentroan. ¿Estás seguro de que realmente ocurrió como lo has contado? Marko filmak Enrik Markoren istorioa kontatzen du. Inoiz existituetzen deportatu baten paper hartu eta urte luzez kontakizun faltsu bat sostengatu zuen gizonarena. Drama eta thriller ukituekin, egia, memoria eta gezurraren arteko mugak zalantzan jartzen ditu. Eta bihartik aurrera, primeran plataforman ikusgai izango da. Kulturplanik onenak, EITB-ren eskutik.